Enanoak kirikatu egiten ninduen, angorako katuaren begi berberak zeuzkan, alitan urdinak, alitan grisak. Hitz egitera ninduakionean, burua giratu eta Danieli begiratu zion, haserre. Nahi dudalako bizi naiz hemen, eta bakean bizi nahi dut gainera. Iruditu zitzaidan iztan batetik bestera, itxiko zigula atea. Ordea, ni ez negoen prez aukera hura horren bestez gainera usteko. Bilamedianan ordura arte ezagututako pertsonairik arrotzena zela esaten nion neure buruari, eta tratabidea lortu behar nuela berarekin. Eta lehenengo, bere mespresioa ahaztuz, eskua luzatu eta nire izena esan nion. Ez aditu egingo zidala zirudien, ez zuela bere burutikia nire gana jarriko, baina ez, berriro kirikatu eta bere eskua jarri zuen nirean. Indarge, lokartutako ume batena izan balitz bezala. Enrique de Tasis, entzun nion. Tasis, kontea bezala? Bapatean, bide bat zabaltzen zitzaidan gizonaren gana iristeko. Juan de Tasis, Villamedianako kontea. Erregeari burla egiteagatik, illa izan zen poeta, Gongoraren laguna. Inork ez zuen herriko egiten, bai ordea haren aita. Okindegiaren alboan zegoen etxe zaiak Villamedianako aurreneko kontearen palazioa osatzen zuela zioten herrian. Orain, berriz, deitura bereko pertsona batekin egokitzen nintzen. Ezagutzen duzu, ezta? Esan nion. Oker bat, keinu biziz jiratu zen iregana, eta mugimendu bera egin zuten katuaren begien. Nola ez, ba?